Bai, enetzat Euskal Errepublika importanta da, zenta gu hemen Euskal Herrian etxalde tipitan gira lanean, lur eremu tipiak ditugu, maldak ditugu, gu ari gira kaalekin edo aziendekin hien errespetuz, eta lurra ere zaintzen dugu, lantzen dugu sasoinen arabera, arroain arabera, gu gure ekoizpenak kalitatekoak egiten ditugu, etxean ekoizten, transformatzen eta saltzen inahala. Eta guk ez dugu jasan nahi Parisen edo Madrilen edo nitakita nun iten dituzten lege industrial horiek, ez dira bat ere eskola laborantzari egokituak eta ez dira bat ere guetako inak neurri horiek. Hortako nik importanta atxamaiten dut gu hauk hemen eskoalegian egin ditzagun gure legeak. Eta hortako deitzen dut, otsailaren 5 denak laksorora jitea. Gora Euskal Errepublika, gora Euskal Herri. Everything getting harder to find. Everybody jumping out of their mind. Everybody going out of their skin. See, we get to the end, but that's where we begin. You feel it? Man,